Gernika Lumok ekin dio jada udako jai giroari. Auzo ospatzen diren jaiekin. San Juan Ibarra eta Lumoko jaiak amaitu ondoren, orain agarrekoak hasiko dira, uztailaren 6an, ostiralean. Aurten ere lehiaketa gastronomikoak izango dira nagusi. Eta uztailaren 8 arte hainbat ekimen antolatu dira. Uztailaren 6an, ostiralean arratsaldeko 6:30 txupinazoa bota ondoren, ume eta nagusien arteko jolasak izango dira. Eta arratsaldeko 8etan Saiborren eskutik dantzaldia izango da. Uztailaren 7an larunbatean goizeko 10etan hasiko dira ekimenak, Dianarekin. Ondoren 13. tortilla txapelketaren txanda izango da. Eta mus txapelketaren finale ikusteko aukera ere badago. Eguerdian, engo kantan eta dantzan taldearen eskutik trikipotea izango da. Eta umeek jolaserako aukera izango dute eguerditik aurrera. Ordu 2:30 tortilla txapelketaren sari banaketa izango da. Eta arratsaldean berriz, kirolarekin hasiko dira ekimenak. Izan ere, Paspul skate txapelketa izango baita, arratsaldeko 5:00 aurrera. Eta 6etan aldiz futbito partidak. Ondoren, pikor taldeak antzostutako atxoak dantzan, kale antzerkia izango da, arratsaldeko 7etan. Eta ohikoa den sardina banaketa ere ez da faltako. Egunarekin bukatzeko musika pixka bat. Izan ere Luartz taldearekin erromeria izango baita. Igandean ere ekitaldiak goizeko 10etan hasiko dira Dianarekin. 11etan, 13. sukalki txapelketa ospatuko da. Eta 12etan, aurreko egunean egin bezala, engo kantan eta dantzan taldearen eskutik trikipoteoa izango da. Eguerdian, meza nagusia ere izango da, San Francisco parrokian. Eta ostean, elai dantza taldearekin batera, euskal dantzak ikusteko aukera izango da. Arratsaldeko ordu 2etan sukalki lehiaketen kasolak aurkeztu beharko dira, eta ondoren sari banaketa izango da San Cristobal plazan. Eta igandean jai amaierako txupinazoa baino lehen, jokaldi taldearen erromeriaz ere gozatu ahal izango da.